Kaixo guztioi, zelan, dena ondo, ikasteko prest, espero dut baietz. Gaur, planta industria batean lor dezakegun azio kantitatea determinatuko dugu. Dakizuenez, ingenieritza kimikoan azioen ekoizpen prozesu hau oso garrantzitsua da. Hortaz, zuek ondo ulertzeko, ariketa bat ebatziko dugu. Prozesuan egin beharreko kalkuloak egingo ditugu, nahi dugun emaitza lortu arte. Hurrengoa dio enuntziatuak. Azio sulfurikoa ekoizteko instalazio batean, erreaktore katalitikora heltzen diren gas sulfurosoek ondorengo konposizio volumetrikoa dute. 10 sufre dioxidoa, 8 oxigenoa eta 82 nitrogenoa. Gasak berotu egiten dira eta erreaktore katalitikora sartzen dira presio atmosferikoan. Bertatik 437 graduan ateratzen dira orekako konposizioarekin. Ondoren, 40 gradura osten dira eta absortzio zutabera sartzen dira. Horren erretentzio etekina 189koa izanik. Ondoren, gasak atmosferara askatzen dira. 188ko azio sulfurikoaren 600 tona egun ekoitzi nahi dira. Kalkulatu. A. Erreaktorearen eta absortzio zutabearen irteerako gazen konposizioa. B. Trataturiko sufredun gazen volumena. C. Plantaren etekin globala. Prozesuaren fluxu diagrama irudikatzeko, azido sulfurikoaren ekoizpena 3 etapatan banatzen dela hartu behar dugu kontuan. Lehenik, sufrea gas sulfuroso bihurtzen da errekuntza labean. Bigarren etapan, gas sulfuroso horrek erreaktore katalitikoan erreakzionatu eta sufre trioxido emango du. Azkeneko etapan, aurreko etapan lortutako gasak absorbatzailean urarekin erreakzionatu eta azido sulfurikoa lortuko da. Soberan geratzen dire gasak atmosferara askatuko dira. Ariketa ebazten hasteko, enuntziatuak ematen dituen datuak fluxu diagraman gituko ditugu. Erreaktore katalitikora heltzen den gas sulfurosoak 10 sufre dioxido, 8 oxigeno eta 82 nitrogeno du. A atalean, erreaktorearen eta absortzio zutabearen irteerako gazen konposizioa kalkulatuko da. Erreaktore katalitikoan gertatzen den erreakzioa honako hau dela jakinik, oreka aurretik eta oreka ostean dauden kontzentrazioak jar ditzakegu. Datuak 100kotan ematen dizkigutenez, kalkulu oinarri gisa 1 kmol eguneko gas sulfuroso kantitatea erabiliko dugu, kalkuluak errazteko. Sufre dioxido gasa erreaktibo mugatzailea denez, horrela geratuko litzateke erreakzio orekaren antolamendua. Oreka ekuazioa idatziko dugu orain. Horretarako, konposatu bakoitzaren frakzioa behar dugu, hau da, bakoitzaren mol kopurua zati mol kopuru totala. Mol kopuru totala hemendik lortuko dugu. Bi ezezagun geratzen zaizkigu, Kp balioa eta isa bihurketa faktorea. Azken hau da hain zuzen ere bilatzen ari garena. Kp lortzeko ekuazio hau ematen digu enuntziatuak. Ekuazio honetan, erreaktoreko temperatura kelvinetan ordezkatu behar dugu. Ezezaguna askatuz, Kp 198 lortzen dugu. Balio hori izan ondoren, planteatu den oreka ekuaziora itzultzen gara, eta orain dugun ezezagun bakarra isa bihurketa faktorea da. Bihurketa faktorea izanik oso erraza da erreaktore katalitikotik ateratzen den gazen konposizioa jakitea. Egin behar dugun gauza bakarra, lortu den bihurketa faktorearen balioa ordezkatzea. Oreka honetan planteatu den erreakzioa burutu ostean izango genuken mol kopurua baita. Nitrogenoa berdin mantentzen da, ez du erreakzionatzen, gas inertea delako. Absortzio horretik ateratzen den gasaren konposizioa kalkulatzea errazagoa da. Izan ere, erreakzio honen bihurtze faktorea eman digute, 189. Beraz, erreaktore katalitikotik ateratzen diren gazetatik zuzenean lor dezakegu emaitza, biderketa bat eginez. Hauze da atalaren emaitza. 0,1 kmol sufre oxido, 0,27 kmol sufre dioxido, 3,4 kmol oxigeno, 82 kmol nitrogeno eta 9,72 kmol 100 azido sulfurikoa. Azken hori absortzio etapan daukagun sufre oxidoaren 189 azido sulfuriko bihurtzen delako lortu da. B atalean, tratatutako sufredun gazen volumena kalkulatuko da. Atal honen emaitza lortzeko, erabili dugun kalkulu oinarria hartu behar dugu kontuan. Izan ere, orain arte egin ditugun kalkulu guztiak 1 kmol eguneko gas sulfuroso erabiliko balira bezala egin ditugu, baina hori ez da horrela. Enuntziatuak 600 tona eguneko azido sulfuriko 198 ekoitzi nahi direla esaten digu. A ataletik lortu dugun datua hau da. 1 kmol eguneko gas sulfuroso erabilita, 9,72 kmol 100 azido sulfuriko lortzen direla. Aurrekoa kontuan izanik eta bihurketa faktoreak erabiliz, hau ondoriozta dezakegu. 1 kilo 198ko azido sulfuriko lortzeko, 98 kilo 100 azido sulfuriko behar dira. 1 tona
1000 kilo dira. 98 kilo azido sulfuriko, 1 kilomol azido sulfuriko dira. Esan dugun bezala, 9,72 kilomol azido sulfuriko ekoizteko, 100 kilomol eguneko sufredun gasen volumena behar izan dugu. Bukatzeko, bihurketa faktorea jakintzat ematen da gas eta likido idealetarako. Eta aurreko guztiak kalkulatuz, 1,4 bidera marbersei metro kubiko eguneko gas sulfuroso beharko ditugula ondoreztatzen dugu. C atalean, plantaren etekin globala kalkulatuko da. Plantaren etekina euneko izango balitz, gehienez lortuko genukeen azido sulfurikoa 10 kilomol litzateke. Izan ere, erabili dugun sufre dioxido kantitateak mugatzen du lor dezakegun kantitate maksimoa. Beraz, lortu duguna zati etekin maksimoa litzatekena eginez, plantaren etekin globala lortzen dugu. Kasu honetan, etekina 96,3 da, eta honekin bukatutzat emango genuke ariketa. Hau izan da dena gaurkoz. Espero dugu lagungarria izatea eta dena ondo ulertu izana. Hurrengo bideora arte, agur!